Feri itezat. Goi. Prado inguruen da. Hane, gute zen, aretxak eta ondiko platonen egin. Platonen, tremendo gozean. Bai. Bai, da, honik be... Eta ze urtean itxiako norferie itziari? Urte askoia. Nik ideari bez. Itxi gora bera. Ba, nik euken mazan... Bueno, gota marrote euken mazan itxi gora bera. Da bineko eta lauta bost. Gente hau dezan bilaron nozik da. Zapat, torteko zera. Egune, nozik berie. Ara, puñola baskiti bateko. Puñola bat, ez feri egiti, Feri egiti bari. Jateko. Claro. Ondo jaten zanan. Bai. Eta zer jentean plana zer izeten zan, goizean Jon Ferire eta gero bazkalduta dan bertan? Bai. Asko bai. Danak ez bai, asko bai. Zein geruko herrietatik eta holan bere torten zan jentea, ez da Ferire ona? Ba, xarrik eta ganadu eta egin horrezkoti. Horrezko egiten txarrik eta... Basotik. Oine ez, guretik, bera? Ba, minti, naute zean? Da, gero behik egitegatzen zen... Behik egoten zirean. Behik eta bai. Behik eta txarrik gehien batez. Kolazinoko batek? Kolazinio da bedia. Da... Leudioko batek. Behik egatzen zen. Makailo eta arbidek. Arbide... Arbide eta makailo. Arbide, leudiokoa, makailo, kolaziniokoa. Akordan, tratonteak, me cago en 10.